Egunon, arratsaldeon, gabon, zer moduz? Ni bikain, gaur saltxero etorri naiz, kuskusero. Zuen ohiturak ezagutzeko gogoz, ea ba, ea ba. Zer gosaltzen duzu, eh? Zerealak edo tostada. Eta asteburuetan zer egiten duzu, eh? TikTokak ala mendira joan. Ala TikTokak mendian. Lasai, ertzait burua pitzatu, inundik inorare! Galdera horiekin gaurko idazlea hobeto ulertzen lagunduko digun kontzeptu bat aurkeztu nahi nizuen. Kostumbrismoa. Kostumbrismo, kostumbria, ohitura, Orain ulertzen dire galderak? Baina kostumbrismoa murgildu aurretik gaurko idazlea nor den argitu behar dizuet. Ez dezagun misterioa luzatu. Txomin Agirre zuen itzena eta Ondarroan jaio zen 1864ean familia xume batean. Eta zerrote zen gure Txomin? Apaina! Ez noski, apaiza, apaiza zen Txomin Agirre. 1920ean Zumaian hiltzen bertan kapilau aritu baitzen hainbat urtez. Zenbaiten ustez, lehenengo euskal eleberrigilea izan zen Txomin Agirre. 1888ko Auñemendiko Lorea liburuarekin estreinatu zuen ohore hori. Hala ere, beste bi lanengatik da ezaguna idazlea, Kresala eta Garoa, bere garaiaren adierazgarri diren bi eleberri. 20. mende osoan zehar modernizazioaren eta tradizioaren arteko talka puri-purian egon zen. Modernizatzen, industrializatzen hasi zen gizartea eta moralaren gainberaren beldur ziren hainbat eta hainbat. Mende bukaeran, hainbat faktorek bat egin zuten Euskal Herriko bizimodu eta instituzioak zeharo kolokan jartzeko. Alde batetik, 1876an 3. Karlistadarekin batera foruak galdu zituzten hegoaldeko lurralde historikoek. Bestetik, 1880tik aurrera asko areagotu zen industrializazioa eta fabriketan lan egitera etorritako migranteen eskudik aldatu zen egoera soziolinguistikoa. Hori dela eta, euskal lurraldetan tokiko hizkuntza, tradizioa eta erlijioa defendatzeari ekin zioten euskaldun askok. Sabino Aranaren gidaritzapean, 1885ean sortu zen Eusko Alderdi Jeltzalea. Balio tradizionalen defentsa horretan literaturak ere parte hartu zuen, eta narratiba kostumbrista da horren adierazgarri. Obra kostumbristek jende arruntaren usadio eta ohiturak jasotzen dituzte, baina adi! Zuek Instagrameko filtroekin bezala, nahieran moldatzen dute errealitatea eredu konkretu bat bultzatzeko. Hau da, eleberri kostumbristak ez du errealitatea imitatzen, baizik eta aurretik eraikitako balio sistema baten eredu ideala. Hau da, errealitateari argazkia atera beharrean, aurretik Photoshop eta filtroekin nahiera moldatutako argazki bati argazki egiten dio kostumbrismoak. Ulertzen da horrela, idealismo horretan, erromantizismoaren zantzuak atzematen zaizkio. Kasu honetan, Txomin Agirrek euskal gizarteko sektore tradizionalei eskaini zien arreta bere bi liburu esanguratsuenetan. Arrantzalei Kresalan eta baserritarrei Garoan. Lehena bizkaieraz idatzi zuen Agirrek eta bigarrena gipuzkeraz. Bi liburuak kapituluka argitaratzen joan zen. 1902, 1905 artean lehena Euskal Herria aldizkarian eta 1907 eta 1912 artean bigarrena Rief aldizkarian. Aldizkariak modan zeuden garai hartan. Agirreren bi novela horietan pertsonaia planoak erabiltzen ditu idazleak, hau da, estereotipo hutsa direnak, eta garapen psikologikorik gabeak, baserritar zintzoa, aitari kasu egiten ez dion ardi galdua, jainkoari erabat emana dagoen alaba. Eta zergatik erabiltzen zituen halako pertsonaiak? Ba, novelak interesgarriago egiteko ez behintzat. Izan ere, Agirreren nobeletan ongia eta gaizkia, morala eta inmorala ongi bereizita daude. Ongiaren aldean daude pertsonaia erlijioso, foruzale eta zintzoak, ogibide tradizionalari eusten diotenak, eta gaizkiarenean, hiritarrak, indianoak, industrian lan egiten dutenak erlijiotik urrunduak, erdaldunak. Alegiazko Arranondo herriko elizaren inguruan gertatzen da Kresala. Angel eta Mañasiren arteko maitasun istorioa da aria, eta amaiera zoriontsua du. Era berean, aitzakia hutsa da arrantzale herriaren bizimodu tradizionala eredugarritzat agertzeko. Narrazio inozo xamarra dela diote aditu batzuek, baina eleberri tankerako lehenengo lanen artean dagoen aldetik, aintzindaria da. Hildo beretik doa Garoa ere, landa giroan oraingoan. Oñatiko baserrian biltzen du Agirrek katolikotasunaren, abertzaltasunaren eta euskararen balioetan oinarritutako bizi ikuskera. Baserri bizitzaren defentsa sutsua egiten du Agirrek liburu honetan, hori krisian zegoen garaian. Hiritik urrun gertatzen den bizitzak sendotasun moral handiagoa duela adierazten du Joanesen familiaren istorioak. Era berean,
Bizitza gatazkak erlijioak soilik konpon ditzakela agertzen da ere, Malentxo protagonistaren ibilbidearen bitartez komentuan amaitzen baitu. Agirrerekin, euskal literaturak hartu zuen norabide kostumbristak luze iraun zuen, 20. mende erdira arte. Kostazitzaion euskal literaturari modernizatzea gero? Tira, nahikoa gaurkoz ezta? Kitxo, kitxo, gogoratu, ez erabili filtro gehiagirik Instagramen. Biba Elbira!